Arditurrin, oso kondaira zaharra dugu. Erromatarrek meategietan lan egiten zuten garaikoa. Sakonegi zulatu eta harri handi bat aurkitu omen zuten. Urrea, harribitxiak eta diamanteak elkartuta bezala distiratzen zuena. Eta ez zuen eguzkiaren beharrik distira egiteko. Hiri baten tamainako 3 zatitan banatu zuten, meategitik ateratzeko. Ez zekitena zen, Aiako harriaren bihotza lapurtu berri zutela. Mendinagia etzen segituan jabetu lapurretaz, baina esnatu zenean, erromatarrak konturatu ziren egindako akatsaz. Bere sakonetik 3 jentil amorratu atera ziren, eta egun luzez, beren 3 tontorren gailurretik, mendiko azaletik erauzitako arroka handiak jaurti zituzten. Bukatzean dena suntsituta geratu zen. Bihotzaren 3 zatiak erasoaren abarrotsan galdu ziren. Gizakiek urrutiko hirietara ihes egin zuten. Baina izaki magikoek, gaur egun mitologikoak deitzen ditugunek, ez zuten hainbeste zorte izan. Aiako harriaren bihotzaren menpe zegoen beraien boterea. Berreskuratzen ere ezin izan zuten lagundu. Nora joan ez zutelarik, geratzen zitzaien magia apurra erabili zuten mundu magikoan ezkutatzeko. Garai honi mendiaren min deitu zioten. Gaur egun ere norbaiten zain jarraitzen dute, 3 zatiak aurkitu eta elkartzeko bezain ausarta izango den. Orduan bakarrik itzuli ahal izango dute bihotza bere lekura. Eta Aiako harriaren babespean, gizaki eta izaki magikoek iraganean zuten bizitza berreskuratu. Antzinako historia eta ipuinen bidez, guregana iritsi den Beinolako garaia.